Kanta bat kantatu beharko banu, nire herriari kantatuko nioke. Bere bihotzari, bere alaitasunari. Bizirik dagoen nire herriari kantatuko nioke kanta hau. Nire herriak bihotza baitu. Bihotz asko, erritmo berean, taupada berean. Nire herria forma eta kolore ezberdinek jantzen dute. Usaindu ere egin daiteke, bere zaporeak dastatu, ukitu, laztandu. Nire herria bizirik dagoelako da nire herria. Ez utzi ordizia hiltzen. Herrian bizi eta erosi. Bizi herria.